Norbanako gehiago euskararen biziberritze prozesuarekin engaia daitezen ahalegina egingo du Euskalgintzaren Kontseiluak aurten, Idurrez Isabel idazkari nagusiak aurreratu duenez. Batuz aldatu adostasun soziala are zabalagoa egitea izango da nagusietako bat. Eta horretarako Kontseiluak lehentasunezkotzat jo du beren burua Euskalgintzatik eta euskaratik aparte samar ikusten duten eragile eta norbanakoekin lan egitea, asaltzeko batetik euskararen normalizazioa eta biziberritze prozesua zer den eta nola lotzen den kohesio eta justizia sozialarekin, eta bestetik haiei entzun eta adostasun puntuak bilatzeko eta lantzeko. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko. Pixka bat erabili nahi dugun eredua emakumeen mundu martxarena da, feminismoak asmatu du bere eraldaketa sozialeko prozesu horretan halako kontrakotasunak eta bortizki etortzen direnean protokolo bate aktibatzen, herritarrak horren kontra daudela adierazteko, alduntzeko baita ere, eta gainera hori taldean egiten direnean, bestelako jarrera eta egiteko modu berriak sortzen dira. Gabon, berehala helduko diogu gai horri, bestalde goiz honetan esaterako Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea Espainiako Gobernuak Gasteizen egin nahi duen nazioarteko babeserako harrera zentroari buruz mintzatu da esanez, migrazio arloko konpetentziak Espainiarenak direla eta berak hartuko dituela erabakiak. Azaldu du Arana klinikaren baitan sortutako eztabaida ixteko konpromisoa hartu dutela Jaurlaritzako kideek eta horretan elkarrizketarako deia egin diotela Gobernu espainolari. Eta migrazioari buruzko eskumena gaur-gaurkoz Espainiako Gobernuarena da. Baina horrenbesteko egia da, pertsona horiek bai gure artetik pasatzen direnean, gure lurraldetik pasatzen direnean, edo bai gure artean bizitzera geratzen direnean, beharrizan batzuk dituztela. Eta beharrizan horiek eskaintzea Euskal Erakundeen ardura da. Beraz, erakunde askoren arteko lana behar da gai honi aurre egiteko. Gaia ez da erresa eta ez dauka erantzun errezik, baina beharrezkoa da elkarrizketa, koordinazioa eta lankidetza. Arkautik B2 maila egiaztatu ez zuten udaltzain hautagaiak hartu beharko ditu Gasteizko Administrazio Auzitegiak UGTren helegitea onartu delako eta berretzi egin du irailean emandako sententzia. Arkautiko Akademiari 2 hilabeteko epea eman dio euskara maila egiaztatu ez zuten hautagaiak berriz hartzeko. Irailean hartu zuten erabaki auzitegiak UGT sindikatuak lanpoltzari helegitea jarri ondotik eta orain irmoa da sententzia. UGTek adierazi duenez, administrazioak ez dio helegiterik jarri. UGTek helegitean argudiatu zuen 2021 batean egindako deialdi publikoak diskriminatu egin zituela euskarazko B2 maila aurkezterik izan ez zutenak. Uste baitu, herritarrei euren hizkuntzan zerbitzua eskaintzeko gai ez diren arren gaituta daudela zenbait lanpostu betetzeko. Auzitegiak arrazoia eman dio sindikatuari. Eta Bilboko talde antimilitaristako 2 kide epaitu dituzte gaur goizean 2021 bateko abenduan egindako protesta baketsu batengatik. Espainiako armadak Irala auzoan duen kuartela eraisten ari zirela antzeztu zuten, bada azpiegiturako hormetako batean kalteak eragitea leporatuta, fiskalak 18 hilabeteko espetxe zigorra eta 4.500 euroko isuna eskatu du ekintzaile bakoitzarentzat. 8 hilabete eta 4.500 euroko isuna eskatzen dizkute. Leporatzen dizkute kalteak. Garrantzi gehiago jartzen diote horma baten kontra egindako kalteak, gerratek sortzen dituzten kalteak baino. Eta Bilbotik mugitu gabe aurten airearen kalitatea hobetzeko helburuarekin 50.000 biztanletik gorako herriguneetan emisio gutxiko eremuak ezarri beharko dira. Europak aginduta fokua Bizkaiko hiriburuan jarrita aginduak zer eragingo duen aztertzeko norabete Bilboko udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzia izan dugu gaur gurean. Entzun jarraian nolakoa izango den etorkizun hurbileko Bilbo emisio apala ardatza hartuta. Guretzat oso importantea da
Bilbon daukagun egoera ondo aztertzea, datuak izatea, gero neurriak martxan jartzeko, ez? Eta horregatik bi ikerketa ezberdinak egiten ari gara, bata da karakterizazio ikerketa bat, hau da, zein motatako ibilgailuak dauzkagun Bilbon eta zenbat kutsatzen duten, eta gero beste alde batetik zein den gure airearen kalitatea. Hori emango digu argazki bat, oso importantea gero neurriak martxan jartzeko eta batez ere jakiteko nondik hasten garen eta nora goazen. Orduan, Bilbo eremua izango da geurea. Ekonomiarekin lotuta Gipuzkoara bueltan, urtebetetik gorako geldialdiaren ostean garraiolarientzako bidesari berezia Gipuzkoako errepidetara itzuli da. 2018 eta 2021 bitartean Gipuzkoako Foru Aldundiak kamioilariei bidesari berezi bat kobratu zien, N1 eta A15 errepidetako 19 kilometrotan, baina EAeko Justizia Auzitegi Nagusiak eten egin zuen. Gipuzkoatik kanpoko garraiolarientzat diskriminatzailea zela adierazita, hala Aldundiak berritu egin du sistema eta Europako Batzordeak onespena eman ostean arau berria onartu zuen hilabete hasieran. Atzo hasi ziren 3,5 tonatik gorako ibilgailuei kanona ordainarazte. Gai zaldatuta berriz, Pablo González kazetariaren espetxaldiaren luzapena berretsi du hilabete honetan Poloniako auzitegiak eta hala urtebete egingo du kartzelan espioitzaz akusatuta. Kazetaritza eta adierazpen askatasuna edota kazetaritza eta informatzeko eskubidea banaezinak dira, hala urtarrilaren 24a kazetariaren eguna dela aitzakiatzat hartuta Gonzálezen kasua ekarri gure izan dugu gaur gurera, Leire Iturregi EHUko irakaslearen eskutik entzun dezagun. Ze oso momentu delikatuan gaudela esango nuke, ezta? Adierazpen askatasuna eta informatzeko eskubideari buruz hitz egin dugu eta hitz egin duzue eta horri gehituko nioke bere bai prentsa askatasunaren garrantzia. Zergatik, hirurak direlako demokrazia osasuntsu baten oinarri ezinbestekoa. Eta horietako bat ez badabil ondo, gure demokraziaren kalitatea ere ez da hain ona izango. Denboraleari arreta jartzen jarraitzen diogu baita Nafarroan ere, temperatura oso baxuak eta izotza nabarmenak dira. Asteko eta behar bada neguko egunik hotzena gaurkoan Nafarroan, Sandra Urra. Bai, asteko egunik hotzena gaur Nafarroan eta goizetik goiz izotza izan da protagonista. Izan ere, goizeko lehen orduan gorritin izandako 2 istripuren ondorioz 15 autobia itxita egonda 4 orduz. Momentu honetan, itxita egon den arren 2 norazkoetan irekita dago zirkulazioa. Dirudienez, kamioi batek kontrola galdu egin du lurra izoztua zegoelako eta beste 4 kotxenen eta kamioi baten kontra talka egin du. Ordu bat geroago beste kotxe bat errepidetik atera da eta foruzaingoak ezagutzera eman duenez 2 pertsona zaurituta daude momentu honetan. Horretaz aparte, Urbasako portuan, Iratirako bidean eta Frantziako errepidean kateak erabiltzea beharrezkoa da abisatu egin dutenez. Euskalgintzaren Kontseiluak gaur aurkeztu du urteko irakurketa txostena. 2022an Euskararen normalizazio prozesuak eman duena aztertu dute eta Kontseiluaren 2023 urteko bide orria ere aurkeztu dute. Euskalgintzaren Kontseiluak 2022ak Euskararen eta hizkuntza politiken arloan emandakoa eta 2023ko erronkak aztertu ditu. Hala, Kontseiluak nabarmendu duenez, aurtengo lehentasunak, hezkuntza legea, euskararen ofizialtasuna, oldarraldi judizialari erantzutea eta adostasun sozialak zabaltzea izango dira. Era berean, Kontseiluak premiazkoa jo du euren burua, euskalgintzatik eta euskaratik aparte samar ikusten duten eragile eta norbanakoekin lan egitea. Nahiko nuke, gainera, honetara gehitzea,
orain arte beren burua euskalgintzatik edo euskaratik aparte xamar ikusi duten eragile eta norbanakoak, ez? Nolabait ohartzea hizkuntzez ari garenean, hizkuntza auziez ari garenean, ari garela bizikidetzaz, ari garela justizia sozialaz eta ari garela neurri handi batean demokrazian sakontzeaz. Hizkuntza politikak ez direla nahiko deritzo kontseiluak eta horregatik hizkuntza politiketan jauzi bat egin behar dela azpimarratu du. Ordan uste dugu jauzi bat egiteko unea iritsi dela hizkuntz politiketan, hizkuntza politika ausartak behar ditugula, baliabidez hornituak, baldin eta 22. mendera, euskara 21. mendera bezala bizirik eta noranahiko iritsiko bada. Kontseiluaren aurtengo jarduna bi lan lerro nagusitan laburbildu dute. Batetik abian diren egitasmo eta dinamika zehatzen lanketan jarraitzea. Bestetik bigarren lan lerroa ere azaldu dute, urgentziazkoa dena. Hau da euskararen oldarraldi judizialari aurre egitea. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko, protokolo horretan alik eta adostasun eta bateratasuna handiena lortu nahiko genuke, eta ez euskaltzaletasunetik bakarrik, baizik eta nolabait, bizikidetzan, kohesio sozialean edo justizia sozialean sinisten duten herritar guztiek ere, protokolo hori euren egitea. Ordea hitzarmena izenpetu dutean aurkiza Eusko Ikaskuntzako presidenteak eta Kike Amonarriz topagunekoak euskal gizartearen beharrei erantzun global eta integratzaileak ematen diardu Eusko Ikaskuntzak 1918tik. Tokiko sozializazio eta komunikazio eremuetan euskararen erabilera sustatzen ari da topagunea. Aritu izan dira zenbait proiektuetan elkarlanean, baina harreman hori estutze aldera jarraipen batzorde bat eratzea adostu dute bi erakundeek abian dituzten proiektuetan zuzenean inplikatzeko edo lan eta ikerketa arloetan ezagutzak trukatzeko. Eta euskaraz gabiltzala EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak baliorik gabe utzi zuen atzo atzerriko ikastetxeei kurrikuluma eta eman beharreko gutxieneko euskara eta gaztelania orduak zehazten dizkien agindua. Horrela, arrazoia eman zion Bilboko Eskola Amerikarrari eta baliorik gabe geratu da Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren 2021ko martxoaren 24ko agindua. Gaur egun agindu horren bidez, ikastetxeok behartuta daude gutxienez 1050 ordutan euskara eta literatura ikasgaia ematera, etapa guztietan eta beste 1050 ordutan gaztelania eta literatura ematera. Baina Bilboko Eskola Amerikarrak helegitea ipini zion eta baliorik gabe geratu da. Kazetarien eguna ospatzen da gaur Hego Euskal Herrian eta horren harira hainbat hedabidek emakumeek kazetaritzan bizi duten egoera salatu dute. Ikus dezagun. Baina, klaro, orduan dakaguna dira tertulia patriarkalak. Ez da besterik, ez? Orduan nik uste hori irauli behar dela, salatu behar dela, eta ni badakita oskura sortu duela, hainbat pertsonen artean, baina azkura hori eragiteko eta iraultzeko helburuarekin egin dugu, ez? Eta, bueno, ere hau kasetaritzan pasatzen da, horrela kasetarien egun, eta hortaz hitz egiten ari gara. Beraz, ez da zoik tertulian gertatzen den hori, baizik eta espazio publikoan edo modu profesionalan, ez, lidergoa eta hotza izan nahi degun emakumen kontua. Orduan nik uste gizonak ere horri buelta bat eman behar diotela, ez? Ni baino denbora gehiago daramaten hainbat kazetari emakumeak esaten zidaten ezke oso deserosoa da mundu hori eta guretako, ez gare komodak horren aurrian jartzeko eta eztabaidak eramateko eta holakoak. Baina, nire ustez, pausuak egiten ari gare, justo mundu hau, eta bai kazetarien mundua eta mundua orokorrian,
emakumentzako erosoa bihurtzen, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, gure mundua bai dalako. Gai zaldatuta, Jaurlaritza prest legoke, beste baliabide osagarri batzuk bilatzeko Arana zentroko plazak jeisteko. Olide Amilibia gizarte politiketako sailburu ordeak azpimarratu duenez, errefuxiatuak ondo hartatzeko tamaina importantea da eta Gasteizko makrozentroa ez da orain arte bi administrazioek partekatu duten eredua. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Instalazioek 14,1 milioi euroko aurrekontua dute. Hala ere, Arabako Foru Aldundiak iragarri duenez, 2009an orduan Aldundiko arkitektua zerbitzuaren zuzendariak txosten bat sinatu zuen eta bertan 24 milioi zenbatetzi zuten Arana klinika berritzeko. Beraz, Aldundiak dioenez aurrekontua ez da nahikoa izango. Polemikak okerrera jo du, batez ere EAJ eta PSE alderdien artean. Alde batetik EAJak gogor kritikatu du ez zuela proiektuaren zehetasunak jaso, eta adierazi duenez ez du begi onez ikusten eredua ez datorrelako bat EAeko ereduarekin. Adierazpen horiek zenbat erreakzio sortu ditu. Eneko Anduezak PSeren idazkari nagusiak salatu duenez lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua, eta Anduezaren esanetan jarrera xenofoboa eta eskuin muturretik gertu izan dute. Inigo Urkullu lehendakaria deia antolatutako ekitaldian minduta saldu zen PSeren idazkari nagusiak egindako adierazpenengatik. Horrekin batera Urkulluk berretzi du EAJaren posizioa eta argitu du makrozentroak ez direla Jaurlaritzaren eredua. Bere aldetik Amapola Blasco nazioarteko babeserako harrera sistemako Espainiako gobernuko zuzendariak Radio Euskadin iragarri duenez egitasmoa behin betikoa da eta ez dute atzera egingo. Jaurlaritzak adierazpen horren aurrean adierazi du prest legokeela beste baliabide osagarri batzuk bilatzeko Arana zentroko plazak jeisteko. Lide Amilibia gizarte politiketako zailburuak azpimarratu duenez, tamaina garrantzitsua da eta diseinatu duten proiektua ez da orain arte bi administrazioek partekatu duten eredua. Egoera hala, Maikako lantaldea kalera irten da gasteiztarrei aipatu zentroa zuten iritzia galdetzeko. Niri ondo iruditzen zait, ez dut zergaitik ikusten polemika sortu behar duenik, baina ez dut informaziorik hortaz. Ez dut nire iritzia ondo eman, baina nire gaitik ondo dago. Nire ustez ondo dago, azkenean beti dago jendeak esaka okupatzen ari dute, ez dakit zer edifizioa ematen badiote leku bat horrela gutxienez polemika hori kentzen da. Bai, ondo, iruditzen zen. Nire ustez ondo, azken finean, beti gaudek esaka ezke daude edozen lekutan, ematen baldin badiegu leku bat, hobeto ez, ni behintzat ondo ikusten dut. Nafarroara salto, hauteskunde kanpaina abian dela gutxika alderdi politiko guztietako apustuak ezagutzen ari ditugu Nafarroan, baita udaletxeetan, hementxe Iruñeko alkatetzarako zerrendaburu guztien errepasoa. Hauteskunde kanpaina abian dela gutxinaka alderdi politiko guztietako apustuak ezagutzen ari ditugu Nafarroan eta Iruñeko udaletxerako hautagai guztiak dagoeneko mahai gainean ditugu. Eskuinari dagokionez guzti zatituta aurre egingo dio datozen hauteskundei. Enrique Mailari alkatetzari agur esateko garaia heldu zaio eta UPNek bere ordez Kristina Ibarrola jarri du zerrendaburu. Navarra Sumaren koalizioaren berririk momentuz ez dugu. Ibarrolak beraz eskuineko eta ultraeskuineko botoaren gehiengoa bilatzeko erronka zailari ekingo dio. Gogoratu dezagun Mailak 27 eserlekuetatik 13 lortu zituela, baina Ciudadanosen eta PPren indarrak batzeari esker. Noski, aurten beraz PPek bere kabuz eta bakarrik egingo dio bozkak salbatzeko erronkari. Eta horretarako, Carlos García Danero momentuan estatu mailan erreperkutsio mediatiko handia duen figura izendatu dute zerrendaburu Iruñean. Voxek inolako ordezkaritzarik lortu ez zuenak aurreko legegintzaldian guztiz ez ezaguna den Maria Estebe jarri du zerrendaburu.
Eta eskuina alde batera utzita Euskal Herria Bilduk bigarren indar politikoa dena Iruñean, hiriburuak izan duen alkate abertzale bakarrarekin jarraituko du apustu egiten. Joseba Siron historialariak 16 urteren ostean UPNren alkatetzarekin apurtzea lortu zuen. Azken legegintzaldian ordea ez zuen PSN eta gero abairen sostengurik eduki. Ikusiko dugu zer gerta daitekeen aurten. Beste alde batetik, sozialistek apustu indartsua egin dute Elma Saiz zerrendagai hautatuz. Ekonomia eta ogasun kontseilaria den eta azken hilabetetan gobernuko bozeramailea izan den emakumea aukeratu bai dute hiriburuko agintea ardezan. EH Bildurekin akordioetara iristeko trebetasuna erakutsi duena besteak beste. Gero abaik aldiz Madrilen senadorea den Koldo Martinez hautatu du aurtengo Iruñeko udaletako zerrendan buru. Alderdiak botoen 8% lortu zuen duela 4 urte eta horrek printzipioz jarraitzeko adinako zifra izan beharko luke. Eta azkenik eta amaitzeko Kontigo zurekin Nafarroak, Izquierda Ezkerra, Podemos eta Batzarreren koalizioak Txema Mauleon erabaki du hautagai. Aurreko hauteskundeetan bakoitzak bere aldetik lortutako botoak batzea lortuko baitute, hau da 7%, zurekin Nafarroak ez luke arazorik izan beharko zinegotzi bat edo bi lortzeko. Bestalde, Arkautik bebi maila egiaztatu ez zuten udaltzaingoak onartu beharko ditu 2021ko uztailean Lakuak udaltzainen poltsa batean sartzeko baldintza gisa ezarri zuen bebi euskara maila egiaztatzeko. UGT sindikatuak lan poltsari helegitea jarri zion eta Gasteizko administrazio auzitegiak UGTren helegitea onartu du eta berretsi du irailean emandako sententzia. Memoria historikoari helduta ordea, Orduñako espetxe frankistan hildakoen senideak bilatuko ditu Jaurlaritzak Espainia hego-mendebaldean igandean bilera bat egingo du Extremadurako Kastuera herrian gorpuzkiak berreskuratzeko egindako lan aurkezteko. Eta aipatu dugu lehenago ere, bi ekintzaile antimilitarista epaitu dituzte Bilbon kuartelaren aurkako protesta batengatik. Hilabete eta 4.500 isuna. Eskatzen dizkigute. Leporatzen dizkigute kalteak. Garrantzi gehiago jartzen diote horma baten kontra egindako kalteak, gerratek sortzen dituzten kalteak baino. Ejércitorik ¡Vota cuartela! ¡Vota cuartela! ¡Vota cuartela!
Ekonomia arloan Gipuzkoa ez da salbuespena. Bizkaiko Foru Aldundiak bihar piztuko ditu ordainketa arkuak, N240 eta B625 errepideetan, eta horren bestez bide horiek erabiltzeagatik ordaindu beharko dute ibilgailu astunek. Nafarroan berriz urtearen amaieran ezarri nahi du lehen bidesaria, A1 autobiaren bere zatian. Astelehenean piztu dira berriro ordainketa arkuak N1 eta A15 autobideen Gipuzkoako zatian. 76 kilometroko ibilbide hori erabiltzen duten kamioiek ordaindu beharko dute Aldundiak ezarritako bidesaria. Bidesarietan jasotakoa lurraldeko errepideak mantentzeko beharrezkoa dela deritzo Aldundiak, urtero 20 milioi eurotik gora jasotzea espero du. Bidesarien erabat kontra daude garraiolariak, 3,5 tonatik gorako ibilgailuek ordaindu beharko dute bidesaria. 3,5 eta 12 tona bitartekoek kilometroko 22 zentimo ordaindu beharko dute, eta 12 tonatik gorakoek berriz 28. Gipuzkoa baina ez da salbuespena. Bizkaiko Foru Aldundiak hilaren 25ean piztuko ditu ordainketarkuak N240 eta B625 errepidetan, eta horren bestez bide horiek erabiltzeagatik ordaindu beharko dute ibilgailu astunek. B625 osorik zeharkatzen dutenek 4 euro terdi ordaindu beharko dute, eta 17,34 euro berriz N240tik doazenek. Bigarren epe batean, udaberrian ziurazki ordainpekoak izango dira beste 3 bide, Txorierriko korridorea, Kanpasarko bidea eta A8aren zati bat. Nafarroan berriz urtearen amaieran ezarri nahi du lehen bidesaria A1 autobidearen bere zatian. Nafarroako gobernuak ere progresiboki ezarri nahi ditu bidesariak gaur egungo kamioen trafiko handia duten bideetan. Bildutako bidesariekin Nafarroako errepide sarean egin beharreko konponketak egingo dituela ziurtatu du gobernuak. Eta lan gatazketan greba orokorra eta mugagabea deitu du otsailaren batetik aurrera Nafarroako medikuen sindikatuak. Hauteskundetarako 4 hilabete besterik geratzen ez direlarik, sindikatuak hainbat aldarrikapen atera ditu mahai gainera, esklusibotasuna kentzea besteak beste. Greba ekiteko helburuarekin negoziazio eta bilera aste garrantzitsua izaten ari da. Nafarroako medikuen sindikatuak greba orokorra eta mugagabea deitu du otsailaren batetik aurrera. Hauteskundetarako 4 hilabete besterik geratzen ez direlarik, medikuen sindikatuak hainbat aldarrikapen atera ditu mahai gainera. Beste erkidego batzuetako ordainsariekin berdintzeko soldata igoera, medikuen agenda beteta dagoenan norberak paziente berriak kudeatu ahal izatea, eta azkenik esklusibotasuna kentzea nahi dute. Hau da, funtzionario izan da zerbitzu pribatuan lan egiteko aukera. Hauxe kolektiboaren aldarrikapen historikoa bada eta aldi berean oso eskakizun polemikoa. Bai gizartean zein alderdi politikoen artean iritzi ezberdinak daude. Neurri legitimo alda edo osasun pribatua bultzatzeko pausoa. Navarra Sumak adibidez ez du arazorik ikusten esklusibotasuna kentzearekin, baina gobernuko kideak ordea kontran ageri dira. PSNek aldiz ez du esklusibotasunarekin amaitzea alboratzen baldin eta greba saiesteko balioa du. Hori da azken finean gobernuaren helburua eta lehentasuna, greba saiestea. Horretarako negoziazio eta bilera aste garrantzitsua igaro du osasun departamentuak medikuen sindikatuarekin Nafarroan. Hala ere grebaren arriskua ikusita osasunbideak zerbitzu minimoen planteamendua antolatu du dagoeneko. Osasun zentroak jaiegunen moduan funtzionatuko lukete greba hau aurrera joatekotan. Hau da, larrialdiei bakarrik atentzioa emanez. Lan gatazkekin jarraiki ela sindikatuak deituta, 20 eguneko greba egingo dute Donostiako onkologikoaren garbiketa zerbitzuan, lehena hilaren 30ean.
Espainiako lan ikuskaritzak 57 milioi euro baino gehiagoko isuna ezarri dio Globo multinazionalari, autonomo faltsuak eta lan baimenik gabeko atzerritarrak kontratatzeagatik. Lan ministerioko iturriek baieztatu dutenez, lan ikuskaritzak eta gizarte segurantzak Madrilen egindako jardueren ondotik etorri dira orain zigorrak. Zer irratikateak aurreratutako informazioaren arabera, bi irregulartasun mota antzeman dituzte, batetik gizarte segurantzan alta emangabeko 7.022 langile hauteman zituzten. Horri likidazio akta gehitu behar zaio, langile horiek gizarte segurantzaren erregimen orokorrean kotizatu ez dutelako, eta bestetik 5,2 milioiko isuna jarri diote lan baimenik gabeko pertsona atzerritarrak kontratatzeagatik. Bestalde, 69 langile hil ziren iaz Euskal Herrian beren lanpostuan, 2021an baino bat gehiago izan ziren, eta 2022an baino 4 gutxiago. Gauzak hala guztira 530 lagun hil dira lanean azken hamarkadan. Lab sindikatuak urtero egiten duen lan istripuen inguruko txostenaren kopuru nagusia da. Garbiñe Aranburu koordinatzaile nagusiak, baina beste ondorio bat nabarmendu du, heriotzen erdiak baino gehiago eragotzi zitezkeen oinarrizko prebentzio neurriekin, baina ez dira hartzen. 2022ko lan istripuei buruzko txostena aurkeztu du Labek. Iaz 79 pertsona hil ziren Euskal Herrian lanean ari zirela. Eta laneko gaixotasunen ondoriozko bere jotzak 276 inguru izan direla kalkulatu du sindikatuak. Txostenaren datuak gizarte segurantzaren bidez eta sindikatuak dituen ordezkarien sariari esker bildu dituzte. Eta euren zifrak datu ofizialenak dituztenak baino larriagoak direla ohartarazi dute. Bestalde, sindikatuak azaldu duenez heriotzak ekiden zitezkeen oinarrizko prebentzio neurriekin, baina erakunde publikoek eta enpresek borondate urria dutela prebentzioan sakontzeko. Industria izan da hilako gehien izan dituen sektorea, ia 132. Ondoren eraikuntza, ia 130 eta garraioa 113. Laugarren postuan dago basogintza, baina proportzioa aintzat hartuta irakurketa bestelakoa da. Izan ere, Laben arabera, 1000 beharginek dihardute basogintzan, beraz hiltzeko arriskua eraikuntzan, baina 15 aldiz handiagoa da. Bestalde sindikatuak gaitzetsi du prebentzioan sexuaren eta generoren aldagaia kontuan ez hartzea. Bestalde, 80 urteko gizon bat etxegabetua izateko arriskuan dela salatu dute Donostian. Hainbat eragile, sindikatu eta alderdietako kideak elkartu dira Donostian. Angel etxean geratuko da funts putreak kanpora lelopean. Kaleratzeak stop, alokairu benta berrik eta Azora funtsaren kaltetuen elkarteak deitu dute elkarretaratzea. Fondos buitre, kanpora! Fondos buitre, kanpora! Fondos buitre! Kaixo, Jaun Andreo, egunon. Gauza gutxi erantzi dezaket, errosan da, esan dauko bakein. Bueno, irakurriko dizuet hemen jartzen duna, baina uste dut ez dutela gehiago argituko. Kaleak, stop, inquilinos, Azora eta alokairu benta berrik, kolisión, promontoria, putre funtzek, Angel Miguelen desazio judiziala ez ekiteko, eskatzen diogu. Gaur ameltuko da iruden duen etxebizitzaren alokairu sozialeko kontratua. Baina ez du etxean, justu eta ez du egingo. Sabadell bankuarekin etxebizitza ordainaren ematea, sinatu zuen. 3 urtekoa kontratu luza ezinaren truke. Bere etxebizitza traba ordaineko zegoena. Bere semeak ordaindu ezin izan zuen maimaigu baten hipoteka batzua zen. Bankoak promotoria koluzan putro funtsari saldu du. Nora BTPSko Bilboko udaleko mugikortasun zinegotzia elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Airearen kalitatea hobetzeko neurriak jarriko dituzte martxan Bizkaiko hiriburuan eta horretarako datu fidagarriak biltzen ari direla adierazi du ABTek. Azpimarratu du datu horiek onuragarriak direla herritarrentzat eta beren erronka izango dela datu horiek herritarrei ongi azaltzea. Guretzat oso importantea da
Bilbon daukagun egoera ondo aztertzea, datuak izatea, gero neurriak martxan jartzeko, ez? Eta horregatik bi ikerketa ezberdinak egiten ari gara, bata da karakterizazio ikerketa bat, hau da, zein motatako ibilgailuak dauzkagun Bilbon eta zenbat kutsatzen duten, eta gero beste alde batetik zein den gure airearen kalitatea. Hori emango digu argazki bat, oso importantea gero neurriak martxan jartzeko eta batez ere jakiteko nondik hasten garen eta noragoa zen. Orduan bi martxan jartzea. Izan ere, azpimarratu du mugikortasunak eta emisioek lotura handia dutela eta baita mugikortasunak eta herritarren bizi kalitateak ere. Zentzu horretan, nabarmendu du abiadura 30 km/h murriztea oso onuragarria izan dela hiriarentzat. Bere esanetan, istripu kopurua murriztu eginda, hiriaren kalitatea hobetu eginda eta zarata maila ere jaitsi eginda. Horrez gain, azpimarratu du 2023an jarraituko dutela garraio publikoko deskontuekin. Izan da oso erabaki ausarta eta hasieran kezkak ere sortu ziren, ez? Baina orain 2 urte pasa ondoren badakigu onuragarria izan dela hiriarako, baina baita pertsonentzako ere, ez? Istripuen kopurua murriztu eginda eta iaz izan genuen hamarkadako datu basuena. Beraz, oso onuragarria. Eta gero, airearen kalitatea hobetu da eta zarataren maila jaitsi da. Beraz, oso erabaki positiboa eta horrekin jarraitu behar dugu. Hiriko igogailuak ere izan ditu hizpide eta adierazi du Bilbon 60 igogailu daudela eta gehiago eraikiko dituztela Txurdinagan, Errekalden, Masustegin eta Zazpikaletatik Soloko etxera igotzeko. Soloko etxeko igogailuarekin gertatu denaz galdetuta adierazi du Soloko etxen igogailu bat bazegoela, baina egun batetik bestera enpresak erabaki zuela zerbitzua etetea. Hori ikusita adierazi du lanzadera bat jarriko dutela martxan herritarrei ahalik eta azkarren konponbidea emateko eta beste 2 eraikiko dituztela zonalde horretan. Bilbon daukagun orografia nahiko berezia da eta badaude auzo batzuk non irisgarritasuna zaila dena, ez? Eta horregatik udalatik argi daukagu eguneroko bizitza erraztu behar dela, eguneroko betebeharrak errazten behar dugula eta horregatik igogailuak oso importanteak dira. Azken urteotan igogailuaren kopurua asko igo da, orain 60 bat dauzkagu hirian eta aurten ere beste batzuk jarriko ditugu martxan. Txurdinagan, Errekalden, oso igogailu berezia izango dugu Masustegin, panoramikoa izango dena, eta beste bat izango da Zazpikaletatik Soloko etxera heltzeko. Artzandako funikularraren erabiltzaile kopuruarekin oso pozik daudela dio eta turistek erabiltzeaz gain Bilboko herritarrentzat beste garraiobide bat bihurtu dela dio. Gehitu du, bertako geralekua modernizatuko dutela eta patinaje pistan eguzki plakak jarriko dituztela. Oso pozik gaude funikularrarekin, iazko datuak oso positiboak izan dira, eta egia da, gero eta turista gehiago erabiltzen dutela funikularra, baina baita bilbotarraik ere. Bihurtu da beste garraiobide bat, eta erabiltzen dugu egunerokoan, eta oso positiboa da guretzat. Hain gurea delako, ez? Baina justu momentu honetan, biraldaketa prozesu batean gaude, funikularra jasangarriagoa egiteko eta modernoagoa. Eta justu orain lorategi vertikal bat eraikitzen ari gara, funikularreko plazan, izango da beste gune berde bat, Kastainoz auzoan, eta oso ate polita Artzandarako bidean. Eta gero, goiko partean, 2 proiektu ezberdina dauzkagu, bata izango da geralekua modernizatzea eta politagoa eta erakargarria egiteko, eta gero patinake pistan eguzki plakak jarriko ditugu energia berreskuratzeko eta jasangarritasunaren aldeko apustua egiteko.
Maiatzeko udal hauteskundeetan PSeko alkategaia izango da abete eta nabarmendu du ilusioz heldu diola erronkari eta gehitu du beste lidergo bat behar duela Bizkaiko hiriburuak. Nik pozik nago, ilusioz ikusten dut maiatzako hauteskundeak eta oso argi daukat Bilbo eraldaketa egin duela, baina momentu honetan beste lidergo bat behar duela. Pertsonak erdigunean kokatu behar dugu, eta nik uste dut oso proiektu ona izango dut hiria eskaintzeko. Nazioartera begira, Alemaniako gobernuak onartu egin du Ukrainiara Leopard 2 tankeak bidaltzea eta gainera herrialde horretara gutxienez Leopard 2 A6 motako konpainia bat eramateko prest agertu da. Hainbat herrialde eureak bidaltzeko prest agertu dira, baina Berlinek esportatzeko baimena eman behar zuen. Azkenean, beste herrialdei argi berdea eman ez ezik, Alemaniak ere bidaliko ditu bereak. Entzun jarraian, Ane Irazabal, nazioarteko kazetaria. Funtsean Alemaniak esaten duena da, ez duela izan nahi Europako Batasuneko herrialde bakarra tankeak bidaltzen dituena, hau guztia koordinatu egin nahi duela Mendebaldeko aliatuekin eta Europako Batasuneko estatukideekin, ez duela izan nahi lehen pausua hartzen duen potentzia hori, eta gero bestalde batetik oso argi dauka ez duela talka zuzen bat bultzatu nahi Errusiarekin. Errusia potentzia nuklearra delako eta Alemania ez, eta historikoki harreman politiko eta komertzial oso estuak izan dituztelako. Eta nolabait Scholzek interpretatzen du, Ukrainara Leopard tankiak bidaltzen baditu, horrek nolabait aldatu egingo duela gerraren bilakaera, eta erantzukizun handia izango duela Alemaniak horretan, eta ez du bakarra izan nahi. Bien bitartean, Europar Kontseiluak, NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeak eta AEBek argi dute Ukrainiari emandako laguntza militarra beste fase batera eraman behar da eta Mendebaldeak armamentu astunarekin hornitu behar du. Asier Blas, EHUko geopolitika taldeko kidea, egonda gaur gurean eguerdiko magazinean, entzun. Azken egunotako albiste izaten ari da, ezta? Ukrainari emandako laguntza militarra beste fase batera eraman nahi duela NATOk eta horretarako armamentu astuna, tankeak eta bidali nahi dituztela, naiz eta Alemania horren aurka agertzen ari den. Ez dakit, marra gorri bat zeharkatzea litzateke hau edo zer da gertatzen ari dena? Zergatik Alemaniaren aurkakotasun hori orain? Historikoki Ukrainako gatazkak ibilbide luzea daukala, 1990etik esango dukela, 1991etik, eta batez ere 2014etik aurrera indartzen da asko gatazka hau eta azkartu egiten da. Ordutik, gogoratuko dugu 2014etik 2022 bitartean Europar Batasunak eta nagusiki Frantziak eta Alemaniak zeukaten jarrera eta Amerikako Estatu Batuak zeukatena oso desberdina zen. Alemaniak eta Frantziak egungo fase hau saihestu nahi zuten, eta horretarako zenbait akordio sinatu zituzten, Minsk bat, Minsk bi, eta aldez aurretik ere, Maidanen aurretik ere, Maidaneko mobilizazioarekin eta gatazkarekin amaitzeko ere beste akordio bat sinatu zuten eta bultzatu zuten. Guzti horiek ez zuten arrakastarik izan, Europar Batasunak ez daukalako indarrik akordio horiek sustatzeko eta Ukrainako gobernuak ez zekalako borondaterik aurrera eramateko bake akordio horiek eta Amerikako Estatu Batuaken babesa zeukalako erabaki horretan. Beraz, une horretatik aurrera, jakin badakigu Europar Batasunak bere estrategia guztia galdu egin duela, ez dauka estrategiarik, eta Europar Batasuna gainez zatituta dago, badakigu ekialdeko Europako zenbait herrialde, nagusiki Polonia eta Baltikoko herrialdek, gerra honen goratze prozesuarekin jarraitu nahi dutela, eta alde horretatik, orain eztabaidatzen ari den armamentu berri honen bidalketa, kontutan izan behar dugu hasiera batetan ere Amerikako Estatu Batuak esan zuela, ez zuela hori egingo. Rusiar inbasioa hasi eta gutxira, Mendebaldeko herrialdeek eta NATOk berak esan zuten hau ez zutela egingo. Beraz, hau eginda, goratze prozesu hori, tensionatze prozesu horrek aurrera jarraitzen du, eta hori da kezkagarria. Zer Rusiak inbasioa hasi zuenetik, etengabe, gerra honen tensio goratzeak ez du atsedenik hartzen, eta egoera geroz eta kezkagarriagoa da.
Ikusiko dugu azkenean zer gertatzen den tanken bidalketa horiekin, baina egia da, eta arriskua hor dago, gatazka beste koska bat areagotzea, ikusiko dugu zenolako bilakara izaten duen hurrengo aste eta hilabeteotan, eta bien bitartean, eta gerraren bilakaerari helduta, inbasioaren hasieratik, zu bezalako adituek argi azaldu duzuen zerbait izan da, gerra honek zenolako botere ondorioak ekarriko dituen munduko botere harremanetan, eta Txinan jarri behar dugu arreta besteak beste, izan ere Asiako erraldoia izango da aurtengo gakoetako bat, edo izaten ari da dagoeneko aldaketarietako bat munduko petrolio industriaren desdolarizazioa delako, eta Txinako presidenteak abenduan Arabia Saudiko buruzagi nagusiekin izandako bilera ere gakoa izan zen horretan, petrolioanaren bultzada hori emateko. Zeintzuk dira aurreikuspenak eta zer suposatuko du aldaketa honek, Asier? Aldaketa aspaldi zegoen martxan. Kontua da, 2022an azkartu egin direla prozesu guztiak, bazegoen joera bat hegoalde globaleko herrialdeen partetik nolabait ere ahaltzen neurrian dolarra alde batera uzteko, edo behintzat dolarrarekin bakarrik ez aritzeko nazioarteko merkataritzan, eta bereziki petroleo, gas eta lehen gaiei dagokionean, baina, Errusiar inbasioa eta gero, Amerikako Estatu Batuakek eta Mendebaldeak oroar era argi batean hasi zuten gerra ekonomiko bat Errusiaren kontra, baina gero baita ere Txinaren kontra, eta gerra ekonomiko horrek ekarri duena da prozesu hauek azkartzea. Alde horretatik garbi dagoena da Saudi Arabiak jada, orain dela ia urtebete bere Banku Nazionaleko erreserben artean juana sartu zuen, eta horrekin ja ditzera ematen ari zen, nolabait ere hemendik aurrera juana hartzeko prest zegoela merkataritza aurrera eramateko, eta alde horretatik prozesu horiek bere bidea urratzen ari dira eta urratuko dute. Aldaketa nagusia zein da azken batetan? Aldaketa nagusia da nazioartean dolarrak jarraituko du seguruenik monetarik importanteena edo importantenetariko bat izaten, baina juana bilakatuko da beste moneta funtsesko bat nazioarteko merkataritzarako, eta ikusiko dugu ere bi horietaz aparte beste COC ote dagoen, baina printzipioz garbi dagoena da dolarraren hegemoniaren garai hori amaitzen ari dela, eta amaitzen ari da ikuspegi ekonomiko batetik epizentroa momentu honetan Asia-Pazifikoan dagoelako, eta Asia-Pazifikoan badago jokalari nagusi bat, dala Txina, baina nazioarteko merkataritzari begiratzen baldin badiogu ere, jokalari nagusia Txina da. Lehenengo potentzia da dudarik gabe, salbuespen oso gutxirekin, Karibe aldean, eta Amerikako Estatu Batuetako bere aliatuen artean, aliatu anglosajoien artean, oraindik ere, lehen bazkide komertziala Amerikako Estatu Batuak dute, baina gainontzeko bat munduan lehen bazkide komertziala Txina dute. Orduan alde horretatik, espero genezakena da, etorkizunean juana jarraitzea indartzen, eta gainera badakigu orain ere Ukrainako gatazka hau eta gerra hau daukan beste irakurketa bada, nolabait ere Txinaren hegemoniari aurre egiteko oso garrantzitsua bilakatzen dela. Ze demagun Errusian posizio soberanistek galtzen baldin badute indarra, Putinek gobernua galtzen baldin badu, eta Errusia adibidez Mendebaldearen esferan geldituko balitz, orduan Mendebaldeak Txinaren kontra, eta nagusiki Amerikako Estatu Batuak Txinaren kontra duen lehia ekonomiko horretan, Mendebaldea indartu egingo litzateke, eta hori ostertzean dago. Ze jakin badakigu, azken batetan, tarteko helmuga badala oraingo gerra hau, ze azpitik dagoen gerra nagusia Amerikako Estatu Batuak eta Txinaren artekoa da, nazioarteko hegemonia lortzeko. Kultura arlora salto, txosten batek dio kulturak eragin handia duela zoriontasunean eta Gasteizko gazteei galdetu gura izan diegu ea lase sentitzen duten, ikusi. Bai, pizka bat kontsumitzen dut. Bai, kontzertu pizka bat, antzerkiak, pop eta rock. Bai, pizka bat, bai. Adibidez musika asko entzuten dut eta batzuetan kontzertuetara edo zinemara joaten naiz nire lagunekin. Reggaeton, sobre todo, eta gero baita ere pop agian batzuetan. Eta gero zer... Zineman, ikusi duzun azken filma zein izan da? Edo zer, berdin zait, bai.
Bai, pixkat bai. Eta zer motatakoa? Bueno, kontsumitze dut gehien bat, geografia dagokienez, Rusiako gerra eta hori interesatzen zait, eta hori munduan zehar gertatzen dena kontsumitze dut, hori bai. Bai, gehienetan mugikorrarekin edo ordenagailuan, baina bai. Gehienez musika eta filmak edo seriak denetarik. Osea, gustatzen zait, bai, roka, pop, reggaetoia, euskal musika. Gehienetan, presentzialki ez, igual agian gehiago mugikorretik edo telebistatik, baina presentzialki ez. Nik uste, adibidez, pilota partidak, ikusten ditut nire aiton amonekin, eta hori, telebistan, igual jaietan, Gasteizko jaietan, juten gara frontoira ikustera, baina normalean telebistatik. Zinema agian igual gehiago, musika baita, mugikorrean noski, baina presentzialki hori, jaietan edo, herriko jaietan edo hori. Azken filma, ez dakit. Izango nuke Agur Etxebeste ikastolakin, baina ez dakit. Kiroletara salto bi mendizale handi galdu ditu Euskal Herriak. Argentinako agintariek ofizialki ziurtatu dute Amaia Agirre eta Iker Bilbao euskal mendizaleen heriotza. Patagonian izandako elur jauzitik bizirik atera den gaztea, Josu Linaza, astebete barru itzuliko da Euskal Herrira. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnazbideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Duela egun gutxi, Osasunaren eta Mallorcaren arteko partidan Ikurriña eta Nafarroako ikurrak kendu zituzten. Igandean berriro, Eltzeren futbol zelaian zeuden zale gorritxoei euren gauzak kendu zizkieten. Osasuna klubaren bazkide batzuek agerraldia egin dute Sadarren, gertatutakoa salatzeko deialdi bikoitza luzatu dute Osasuna eta Sevillaren arteko koparen final laurdenetarako. Me han quitado esta bandera me la han quitado la Policía Nacional, me la ha confiscado hasta después del partido. Esa gente que vela por nuestra seguridad me ha quitado esta bandera, sin darme explicaciones. Azkenean hemen badago talka bat, inposatu nahi zaigun futbol negozio ereduarekin, lehenetsiz interes ekonomikoak eta guk planteatzen dugu futbol herritar bat, zalegoaren bueltan antolatuta, eta planteatu duguna da, onartezina dela aurreko asteburuan gertatu zena, ez dugula beste behin ere onartuko, salatuko dugula, eta badela garaia muga jartzeko poliziaren eta segurtasun zerbitzuen zereginari, eta errespetatzeko osasuna zaleen oinarrizko eskubideak. Arabara Salto Deportibo Alavés taldeak 102 urte bete ditu, ikus dezagun. Eskerrak idari izatearen, elkarri emanetaretzen, gure artetik falta direnak kolbakoitzean ekarretzen, txalo goraka zita mututzen zaita otxaia, babazorroen bufandak osatuko dit estarria.
Eta eguraldiari dagokionez, Arabako eta Nafarroako errepide sarea baldintzatuta egonda astearte goizonetan izotza eta elurra direla. Eta asteartean elurkota 300 metrora jaitsi da eta goizean elurra itzuli da Arabara eta Euskal Herriko bestelako txokoetara. Elurra eta izotza espero dira bereziki mendi inguruetan eta temperatura maksimoetan ez da aldaketan dirik izango. Ostiralera arte gutxienez, 1000 metrotik behera botako du elurra, izotza ere espero da barnealdean. Ostegunean euri arine izango da eta tarteka zaparrada mardulak botako ditu. Barnealdean hotza nagusituko da berriro eta mendi inguruak izozteko arriskua ere badago. Eta horrela heldu gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Ziraunen bizitza baten zirriborroa kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Asko daukazu emateko, eta horregatik kontuan hartu nahi zaitugu. Zure eginkizuna, etorkizun hobe bat eraikitzeko